Usurbil deskribatzeko ez da erresa baino nik Usurbil bizi dut herri txiki xume eder bat eta somatzen dut baita bertan gaudela. Jende bat nun edozein gauza antolatzeko gaikean eta beti izan du halako xarma. Eta txikila izanik 6.000 biztanlek ematen du posibilitatea gaina ez bakarrikan utopiak izateko eta horizonte urrutiak markatzeko baizikan gauzak martxan jartzeko. Eta helburua beti esaten duguna, helburua da Usurbil herri zaintzaile bat izan dadila, egin dezagun. Estuve cuidando al marido. Cuando se fue, pues me quedé vacía. Y aquí en el sofá, y le llamo a Conchi. Digo, Conchi, ¿qué puedo yo hacer con mi vida? Porque yo no puedo ya andar apenas. Y yo el sofá no quiero. Dice, María, vete a la escuela, vete y prueba. La Eli que viene 2 días en la semana. Ella me hace la casa y me pone la lavadora y me pone todo. Los días que no viene, me levanto, me ducho, me tomo mi desayuno, me preparo y me voy al cole. Y allí tenemos charla, tenemos gimnasia, hoy tenemos hasta un bocata. Istripua izan nuen orain dela 25 urte. Eta 25 urte horietan gurpildun aulkian. Eta, bizimodua orain arte etxean bakarrik atera dut. Eta kirol puska bat eginez, eta bizimodu nahiko normala eginez. Egia esan ez nuen imaginatzen nola zegoenik, banekien obra berri behar zela, eta gauza txukuna eta izango zela bai. Baina ez nuen imaginatzen nola egongo zen, etorreta ikusi bitarte. La gente se ha acostumbrado un poco a Chirigorda porque tenemos una andadura desde abril ya viviendo. Pero a mí cuando me hablaron hace igual 3 años era un poco ciencia ficción. Y me coincidía con la situación en la que yo estaba y me pareció algo nuevo, algo especial. No lo entendía muy bien porque era algo raro, pero me animé. Nik askotan aipatu izan dut gaur egungo gizarte honek, 21. mendeko gizarte honek duen erronka nagusietako bat dela zaintzarena. Adierazle soziodemografiko guztik erakusten dute gizartea nabarmen eraldatzen ari dela, alde batetikan geroz eta zarragoa den gizarte baten bizigea, eta ez dut uste hori ezer txarra denik, baina bai erronka berriak ekartzen dizkigula, jendea geroz eta gehiago bizi da, eta ondorioz iraupen luzeko zaintzak ere denboran handitzen ari dira. Geroz eta gehiago dira bakarrik bizi direnak eta asko bakardade ez hautatuan bizi diren pertsonak dira, eta beraz hor gizarte bezala ere erronka handi badaukagu eskuartean, kolektibo horri bizitza duin eta bizitza bizigarri bat eskaini nahi badiegu. Eta beraz, ulertze genuen, herri bezala gure buruak prestatu behar genituela, erronka horiei erantzun ahal izateko, batez ere ikusita gaur egungo sistemak gabeziak dituela, gaur egungo arretak eskaintzeko moduak
bazituela gabeziak pertsonei bere bizi proiektuekin aurrera egiteko ahalmena eman ahal izateko. Empecé a trabajar con las personas mayores y me di cuenta que sirvo para trabajar con personas mayores que necesitan un cuidado especial. Empecé a trabajar en una casa cuidando a una persona mayor. En casa, en domicilio, tú estás dedicado a esa persona. Tú le conoces sus gustos, le conoces lo que no le gusta o en su casa cómo guarda la ropa, cómo le gusta que le hagan la cama o cómo le gustan las costumbres, porque es personalizado. Hacemos papel a veces de enfermera, ¿sí o no? Es verdad. Y lo hacemos. Sí, sí, sí. Y lo hacemos con todo el cariño, porque nosotros estamos tratando a una persona, a un ser humano. Con María muy bien, sí, nunca hemos tenido pues ninguna cosa, siempre hemos estado de acuerdo, cuando su esposo también estaba, o sea, bien, la relación que hay entre ella y yo, bien, sin problema. Muchas personas están solas que necesitan la ayuda de nosotras y pues eso, que nos valoren, es lo único que pido. Nos valoren y nos respeten. Es muy importante. Zaintzan ez dago bakarrik udala edo baliabide publikoak, baizik eta garrantzia handia dauka ere bai, herriak, pertsonak, familiak, auzoak eman dezakena eta ematen duena, ez? Ze hori berez, igual estruktura bate gabe edo esango genuke hori existitzen da. Osea, auzotan, adibidez, pegoratan, osea, jendea ezagutzen da, bata besteari laguntzen dio, hori egia da, osea, galtzen doala, eta da pizkatxo bat dagoen hori hartu, eta berreskuratu eta estruktura bat ematea eta publikotikan edo erakunde publikotikan, kasu honetan udaletikan eta gizarte zerbitzutatikan, horri ematea esango genioke enpake bat edo, sustento bat. Herria egunero, orduero jaisten naiz, daukat moto bat, eta hori seilari erazte diot, eta oso eskenik bizia, azkeneko 30 urte horretan Usurbilen egiten dut, eta nire bizia hemen dago Usurbilen eta kalean dago. Gizarte zerbitzuarekin izan duten konexio guztietan beti ongi atenditua sentitu naiz, etxean bezala. Nik esango nuke berez gizarte langile bezala rol aldaketa bat per se ez dela egon. Baina bai igual egon da pertsonak hartatzerako orduan filosofia aldaketa bat. Egiten ditudan galderak edo erabiltzaileekin izaten ditudan elkarrizketetan. Bai egia da orain eskaintzen ditugula eskura dauzkaguzelako ere bai, herrizaintzailean baitan beste baliabide batzuk, baliabide komunitarioak, goazen kalera, ez dakit merkatariekin dagoen harreman hori, eta interesatzen gara gehiago pertsonak bere egunerokotasun horretan dauzkan behar txiki horiek asetzeaz. Bi lan ditut, bat bidezko lana, ze da baserrian eta dauden jendea ezin dana etorri edo ezin dutena ez daukatena inor jeisteko eta ezin dutena gidatu, jeitsi egiten ditut ordutegi batean, ez? Eta gero dago arreta zentroko zerbitzua. Ze hartzen ditut edadeko pertsonak, pixkat bakardadean daudenak eta etortzen dira zentrora goiza pasa eta pixkat beste jendekin egateko eta ez bakarrik egoteko etxean, ez? Orduan meikuna, edo pelukeria, edo erosketak egitea, edo atxalde pasa, beste lagunekin hori, ez?
bere erratuak eukitzeko, ez? Nik uste beraientzako oso garrantzitsua dela hori, ez? Bueno, nik esaten dut beti gure zerbitzua oso berezia dela, osea, ez da autobus zerbitzu normal bat. Niretzako dia, hori, ez? Famili bat, nire familien aparteko beste famili bat, ez? Ni beraiek dakite denanetaz eta ni beraietaz ere bai, ez? Es que los pimientos son muy agradecidos, Haces rellenas o de bacalao, de carne o de lo que sea. A Conchi no le hubiera gustado. ¿Qué pues? Porque tenía pimiento hoy de cebolla cruda. No. Hombre, Algo se encontraba en la me habéis fastidiado entonces, los pimientos, que me habéis fastidiado si le echáis cebolla cruda. No, hombre, no. Pues sí, y además solamente antes de... Beti egoten naiz hori, ez? Bakoitzari ze gertatzen zaion eta zertan lagundu leiket nire posibilidadeekin, ez? Baina bai, ez naiz gidari bakarra, ezin dut, ez zait ateratzen. Ja, familia txiki bat bezala beha. Berez helburua da bakarri dauden pertsona, isolatzeko arriskoa dauden pertsonak biltzeko talde bat, sortu dana. Lagun berriak, txoko berri bat, aukera ematen dira. Eta askoren kasuan, etxean bakarrik eguneroko gauzak egiten pixkat aspertuta ja, nekatuta honek eman die beste aukera bat, beraien herriarekin berriro harremanetan jartzeko, aspaldi ikusten ez duten jendea, oso polita iruditzen zait. Baten hitzadia beti esaten du berdina, eske esto nos da la vida. Esaten du, porque etxean, bai, gure etxea da eta ondo gaude, baina honea etortze honek zerbitzuak goizean murgiltzatzak gelditzen dan, etortzen dira, lagun artean egoten dira, nekatzen dira, eta gero etxea bueltatzen dira, ja, beraien txokoan daude, eske hau, zoragarria da. Beraien harremanak lantzen hemen dauden bitartean egin dituzte landu, ikasi batzuk, eta gero mendikan kanpo trasladatu egin dituzte. Eta horrik asko oso aberasgarria iruditzen zait, ez geratzea hemen bakarrik. Gero beraien artean telefono hartu, hitz egin, gero gelituko gea kafetxo bat hartzeko, hori egitea oso polita iruditzen zait. Bizitzen jarri ginean eta inauguratu behar zen. Inaugurazioa prestatu genuen, dotore, egundoko jende zabildu zen hemen, eta harrituta gelitu ginean zenbat adineko jende etorri zen. Prozesuan gaude, nik uste egiala ezagutza prozesun eta, karo, hasieran elkarrezketa askotan, handikan bizitzen jarri baino lehen asko galdetzen zigoen da, eta ze izango atxirikorda nola izan, eski ez dakigu, osea, da proiektu bat inun ez da nahin, eta orduan guaz ere bai pixkat ensaio error. Nik nire partetikan nahi independentzatzeko aukera eman dit, eta independentzatzeko aukera bat diru oso, normalian dauden alokairuak baina asko zen merkego, orduan alde hortatikan netzako eta nik uste gazte guztientzako izan dela aukera bat ez da ona, inun. Oantxe bertan independentzatzeko arazo oso handik aukitzen eta iruditzen zait leku hau dela hortako primerakoa. Eta gero ere bai, adineko pertsonekin bizitzia eta konbibitzia ere bai, nik uste asko aportatzea egula, bai guri eta bai behaiei. Bueno, zerbait berria, ez? Bai, eta elkar bizitza horrek aberasgarri dela guztiontzat. Eta erronka horri ere misio bat finkatu genion. Hor ere eraldaketa batean gaude Usurbiek finkatua ditu 4 erronka, ulertzen degulako gaur egungo gizarte honek, zaintzaren erronkari erantzuteaz gainera, badituela beste erronka batzuk, esate baterako klima aldaketarena, eta erronka bakoitzak bere misioa du, eta esan bezala zaintzare ere misio bat jarri genion, ez? Nolabait esateko helburu bat. 2030 urtean nola egon nahiko genuken zaintzari dagokionez, ez? Eta misio horrek zehazki esaten du 2030erako norbere bizitza proiektuari erantzungo dion zaintza eredu integral eta duina lortzea dela gure helburua, erantzunkidetasuna, eragileen arteko lankidetza eta zaintza langileen profesionalizazio eta duintasuna ardatz izango dituena. Eta gainera erronka handi horri ere helburu zehatz batzuk ere finkatu genizkion, esate baterako 65 urtetik gorako
pertsonen 25% bere zaintza edo bizi planak martxan izatea. Usurbilgo auzoetan ere auzo zaintza sareak martxan izatea eta sare horren kide izango diren pertsonen 25% gizonezkoak izatea. Hor ere interpelazioa gizonezkoei begira zaintza lanetan eta arduretan inplikatu daitezen. Etxez-etxeko zerbitzua jasotzen duten familiak edo prestazio bidez jasotzen dutenenak orekatzea, hori ere bada beste helburu bat, eta noski etxeko harretan lanean ari diren zaintzaile profesional guzti horiek ere gure zaintza ekosistemara ekartzea. Euna Maite, tontan gaude merkataritzak. Eta pentsa ze kolektibo importantea da. Ze bat juten bada egunero denda txiki horietan, lanea komertzio txiki horietara erostea gure zaharrak dira. Orduan, alde batetikan beraiekin bileratxo batzuk egin ditugu, eta oraindikan hor gabiltza eta ez dugu bukatu eginkizuna, baino alde batetik eskerrak emanez egiten dituzten gauza txiki importante. Gutxia txikitan bezeroak lagunak dira eta edozein arazo dagoenean beti jokatu izan da, gu behintzat edozein arazo gertatu danean lagundu aldan bitartean egin izan da. Lehen, oain zegin dan, bisibilizatu, sensibilizatu eta ikusiarazi jendeari hor gaudela. Santa Isabele gainen genitun, eta esan genuen, hartu ezagun festak gai bezala. Jun gaitezen, gure zaharreta. Ze egia da, festak badirudi bakarrekan ez. Baina, gazten kontu badala eta ala da. Dudik gabe. Baina egia da gero zaharrak ez diala plasmatzen, ez programan eta ez ekitaldietan ere. Orduan, jun ginen, hori lehen esan ditudan jubilatuena, jun ginen arreta zentrora, eguneko zentrora, gurtzegi oindikan egin gabe zegoen. Eta, galdeketa baten bidez, jaso genituen, ze ilusio egiten ziren. Ia lortzen dugun urrun urtean, txupinazua gure atxon amonak, gora jotzea. Santa Isabel festa hauek ondo pasa ditzagun. Disfrutatu dezagun, bai? Baina baita ere, ibili gaitezen jaietan. Elkarri begiratuz, elkar kontuan hartuz, elkar lagunduz. Beraz, gozatu, ondo pasatu, eta gora Santa Isabelak. ¿Usted cree, a mis 90 años, veme yo lo harto de la terraza del ayuntamiento? Yo decía, Dios mío, ¿qué es esto? Esto es una gloria. La gente haciendo mojar a Dios, nosotros también. Y salieron personas a abrazarme y decían, María, habéis hecho lo mejor, me estáis abriendo los ojos, que sois mayores y estáis ahí. Digo, ¿pero yo qué hago? Dice, mucho, nada más que contás ahí, hace mucho esta presencia. Sí, de verdad, estaba la gente emocionada. Sí, de verdad. Qué emocionante. Sí. Nere ustez erronka handienetako bat gauza asko ditu. Asko egin dugu, baina oraindik asko falta da egiteko. Batetik ekosistemaren parte diren pertsona eta eragile guztiek egin behar dute begirada aldatu eta zaintzak ulertzeko eta eskaintzeko modua eta bizi planen logiketara ekarri, eta hor oraindik asko daukagu egiteko, eta ez soilik gure ekosistemaren parte diren eragileak, baita ere gainerako erakundeok. Uste dut zaintzaren gaia badagola oro har agenda instituzionalean, baino guk erritmoa azkartzea behar dugu, azkenean zaintzaren bueltan dagoen arkitektura instituzionala handia da,
erakundeok ditugu eskumena gauza batzuetarako edo besteetarako, eta beraz aldaketa integrala izango bada, eraldaketa instituzio guztietan egin behar da, eta hor bai egiten dugula dei bat, interpelazio bat, beste erakundei erritmoak azkartzeko. Herrizaintzaileak niretako suposatu du txikikotik, edo gauza txikiak eginez, gauza handiagoak edo egin daitezke da, edo aldaketa handiagoak sortu daitezkela pertsonen bizi kalitatea hobetzeko. Me parece muy bien, como estáis luchando, y no nos dejáis arrinconados, como dejáis que estamos los primeros en todo, ya personas mayores, nos damos cuenta de que hacemos algo. Hombre, me parece algo muy favorable, muy bueno. Yo creo que la sociedad además está envejeciendo, está cambiando, son unos años de crisis total, de cambio de valores, y son proyectos arriesgados, porque son nuevos, pero yo creo que hay que buscar soluciones. Yo creo que es una búsqueda de soluciones a problemas sociales y culturales que se están creando, que estamos creando nosotros mismos, pues este tipo de sociedad. Herri leku gutxitan egiten den aurrera pausoa izan dela iruditzen zait. Zergatik ez da eman horrelako ekitaldiak edo horrelako planteamentuak oso leku gutxitan eraman direla iruditzen zait, eta nik horrela definitzen dut, beharrezko gauza bat, eta oso egoki dagoena, oraindik asko landu beharra egongo dena, seguru aski, baina bai, aurrera pausoa. Ari dela denen ongi izatea zaintzen. Gehien bat adinekoena direla nik uste baztertunak geratzen direla kasu askotan. Eta ari da apustu bat egiten adinekoi gehien bat laguntzeko, isolatutaz geratzeko. Batikan gizartea dago buru belarri berea, etekina, eta askotan igual adinekoak baztertutak gelditzen dira, eta hori usu gehien ez zait iruditzen gertatzen ari da, nik ari da apustu bat egiten kolektibo hori laguntzen. Nik esan dut, 21. mendeko gizarte honek duen erronka nagusietako badela zaintza, eta uste dut pozik nago aigialako aurre hartzen egoerari. Eta hori politika publikoak eraginkorrak izateko, hori ezinbestekoa da. Eta hortaz haratago esango nuke, zaintzaren bueltan eta herri zaintzailearekin landu, garatu nahi ditugun balioak ere oso importanteak direla. Niretzako elkar zaintzen duen komunitate bat eta herri bat izatea, uste dela denok zoriontsu eta ongi bizitzeko behar dugun oinarrizko zerbait, eta zaintzei bestelako balio bat ematea gaur arte eman ez zaiena.